gehiago une. Bizkaia egiten. Gabon astrena da, aste berri bat hasi dugu eta gaurkoan Euskal Herria Bilduk aberri egunerako ekimena aurkeztu egin du. Larun batean Bilbon agerraldia egin zuten eta iragarri zuten pandemia garaia atzean. Usteko garaia heldu dela, pixkanaka bada ere, plazara ateratzeko urtea izango dela aurtengoa bada. Apirilaren 17an, aberri egunean udalerriko ikurraldia lelopean deitu duten ekitaldian parte hartzeko deia egin dute. Apirilak 17ko aberri egunean, keinu bat batera egiteko proposamenarekin gatoz gaur hemen. Gonbitea luzatzen dizuegu. Herritarrei, kultur eta kirol erakundeei, eragile sozial, sindikal eta politikoei, norbanakoari, taldeari, emakume zein gizon, haur edo nerabe, gatozen denok batera udaberriko ikurraldian parte hartzera. Etxean, mendian, herriko plazan, lantokietan, edonon balio du. Batu eta astindu ditzagun ikurrak 4 haizetara, denok batera. Herritarrok batera, Euskal Komunitatearen ospakizuna antolatzeko garaia da. Politikan jarraituz, baina Madrilera begiratuz, Pablo Casado Alderdi Popularreko presidenteak bilera egin du gaur goizean alderdiaren zuzendaritzarekin. Martínez Almeidak PPren Espainiako bozeramaile izateari utzi nahi dio eta ez da zuzendaritzaren bilerara joan, ikusmin handia dago Casadok emango dituen hurrengo pausoak zeintzuk izango diren ikusteko. Izan ere, Casadoren lidergoa zalantzan jartzen hasi dira jada alderdikide batzuk eta ezoiko kongresua deitzearen aldekoak ere agertu dira zuzendaritza berria hautatzeko. Carlos Iturgaiz, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako Alderdiko Popularreko idazkari nagusiak argi utzi egin du alderdian ez dagoela inor soberan, baina batasuna berreskuratu behar dutela. Que en el Partido Popular no sobra nadie. Nadie. Tenemos la gran responsabilidad de que los simpatizantes, de que los votantes no se alejen de nosotros, de que vuelvan a ilusionarse con nuestro proyecto del Partido Popular. Y eso, lógicamente, solo se puede recuperar desde la unidad. Honen arira, gurean izan dugu gaur Iñigo Aduriz, eldiario.es, komunikabideko kazetaria nabarmendu egin du paradoxikoki indartuta atera daitekeela Ayuso alderdiaren krisian. Berak filtratutako espioitza kasu hori badirudi lehenetsi dela ustelkeria kasua baino, ez? Eta gogoratu beharra dago hemen sakonean dagoena dela Madrileko komunitate autonomoak kontratu bat eman ziola Ayusoren familiaren laguna zen lagunaren enpresa bati eta enpresa horrek komisio bat ordaindu ziola bere anaiari, ez? Eta hori da muinen dagoen kasu larriena, ez? Baina badirudi eskuineko komunikabideak ikusten baldin baditugu, atzo adibidez Genoan egontzen manifestaldi hori ikusten baldin badugu, erru hori Casadorena eta bere zuzendaritzaren era, ez? Eta, bueno, egia da, baita ere harakatu behar izango dela, ez? Eta ikertu behar izango dela, espioitza kasuren bat egon denala ez, Madrileko PP horretan eta Casadoren zuzendaritzaren aldetik, ez? Baina nik uste larriena ustelkeria kasu hori izango litzatekeela, ez? Eta orduan, nora ateratzen denire. Bestelako berriei helduz, Eusko Alkartasunak 13. Nazio Biltzarreko Kongresua egin du asteburu honetan Gasteizen eta erabaki dute Eba Blancok jarraituko duela alderdiko idazkari nagusia izaten. Arena zen hautagaitza bakarra. Zer esana izan du Biltzarrak, alderdiko sektore kritikoak ez du batzarrean parte hartu eta bilkura propio bat egin dute modu
paraleloan. Bertan, alderdiaren demokratizaziorako talde eragilea aurkeztu egin dute. Eusko Alkartasunak nazio biltzarra egin eta biharamunean zuzendaritza berriaren legitimotasuna aldarrikatu du Eba Blanco idazkari nagusi berrautatuak. Desde luego, sale reforzada Eusko Alkartasuna y sale reforzada la dirección, porque esta dirección nueva de Eusko Alkartasuna ha sido elegida legítimamente, democráticamente, por el 54% de los compromisarios elegidos legalmente y democráticamente. Bestetik Eguerdiko magazinean, gonbidatu nagusia Eneko Andueza PSeko idazkari nagusia izan dugu eta hezkuntza ituna izan du hizpide. Funtsezkoa izan behar da, bi bazkideen arteko itxuna, ez da, testu artikulatuan ere hori horrela izan behar da. Guk euskararen inguruan ez daukagu inungo arrazorik, ez da gutxiago ere. Eta hori ez da gakoa, guk beti esan dugu euskara, hor, alako pilar baten moduko izan behar da, baina ez da izan behar ardatz bakarra, baizik eta beste ardatz bat, ardatz desente daukagu, eta gai honen inguruan beti izan dugu adibidez, ardatz publikoa importantea dela. Batez be, guretako eskola publikoa oso garrantzitsua delako eta hori lehentasunen behar jakolako. Gaia aldatuta, Arostegiko lanak legez kanpo daudela berretzi egin du Nafarroako auzitegi nagusiak. Luxusko hotel bat, golf zelai bat eta 200 etxebizitza baino gehiago eraikitzean datza Arostegiko proiektua Lekaroz inguruko jauregi batean bigarren bizileku izateko. Arostegiko makroproiektua albiste da beste behin. Luxuzko hotel bat, golf zelai bat eta 200 etxebizitza baino gehiago eraikitzen datza proiektua. Lekaroz inguruko jauregi batean bigarren bizeleku izateko. Baztaneko herriak ezetz esan dio proiektu honi hasieratik. Lekarozek Lekaroz izan nahi du. Pelotazo urbanistiko hori gabe eta bere etorkizunaren jabe. Bien bitartean Nafarrako Justizia Auzitegi Nagusiak Arostegiko lanak legez kanpo hasi zirela berretsi du. Esleipena ez zela zuzena adieraziz. Alegia Auzitegi Nagusiak ez du onartzen Palacio de Arostegiako konpentsazio batzordeak Tex Enpresari urbanizazio lanak hasteko egindako esleipena. Hori ala 2021ko maiatzean hasi zituzten lanak baliogabetu dituzte. Horrela berretsi egiten da joan den maiatzean obrak hasteko egin zen saiakera zegozkion baimenik gabe egin zela, lab sindikatuak bere garaian gogorarazi zuen bezala. 2021ko maiatzean Tex Enpresak Arostegiko lanak hasi zituelarik herritarrek eta Baztango udalak behin eta berriz esan zuten obrak egin ahal izateko esleipena baliogabea zela, hau da obren hasiera legez kontrakoa zela. Horregatik Nafarroako gobernuari eta auzitegi nagusiari legezkotasun printzipioa betearazteko eskatu zioten. Baina inork ez zuen kasurik egin Palacio de Arostegiak epaiari kasazio errekurtso bat aurkeztu ziola argudiatuz. Orain ezagutu den epaiak herritarrei eta Baztango erakundeei arrazoi ematen die. Nabarmentzekoa da gainera legez kanpoko obra horiek geldiarazteko protestan parte hartu zuten pertsonek epaitegian deklaratu behar izan zutela proiektuaren sustatzaileak salaketa jarri ondoren. Helburua udalez gaindiko eragina duen plan hau bertan behera gelditzea dela. Eta ez dugula etxiko hori lortu arteo. Gauzak honela sare sozialetan zabaldutako mezu baten bidez, Arostak herri ekimenak azpimarratu du obrak hasi zirenean jada ohartarazi zutela legez kanpokoa zela, eta epaileek orain arrazoia eman izana txalotu du. Bestalde, burujabetza azoka antolatu dute asteburuan Hernanin. Energia, zaintza, telekomunikazioa, elikadura eta beste zenbait alorreko postuak jarri dituzte atzegindegin. Gaurkoan Hernanira etorri gara eman pausua eraldaketara lelopean azoka burujabe antolatu du Hernani burujabek. Orotara 9 postu jarri dituzte zaintza, elikadura, energia, moneta, bioaniztasuna, merkataritza, etxebizitza, kultura eta telekomunikazioaren inguruan lantzeko eta informatzeko helburuarekin. Horien artean besteak beste Enerkom, Ekilur, Herrilur eta auzo zaintza proiektuak aurkeztu dituzte. Enerkom da energia partekatu, autokonsumo partekaturako proiektua da.
Beraz, hor, etxe batean bera jarri ezin duena, gehienak pisutan eta bizigaren neurrian, hoientzako, guztiontzako, energia partekatzeko aukera ematen du, autokonsumoa partekatzeko aukera ematen du. Eta, balio batzuen inguruan, eta balio horiek badira, batetik autonomia, enpresa handien gandik eta apur bat autonomia lortzea, autonomia horrekin ere buru jabetzaren bidetik eta komunitatea indartzaren bidetik eta komunitatea indartzen den neurrian sareak indartzarekin batera nolabait osasun soziala ere indartzea. Beste alde batetik energia berritzagailea da eta orduan CO2-ren isurketari eta aldaketa klimatikori nolabait geure aletxoa ere jartzea. Eta honekin batera baita ere aurrezpen bat ere lortzeko bidea ere egon badagoen. Proiektu honen helburua da pixka bat lehen sektorea eta bultzatzea, herriko nekazari eta abeltzainei laguntzea, hori da hasiera bateko helburua, horrekin sortu zen Herrilur. Eta, guantxa egea, salmenta puntu bat jartzen, horretan egea eta irikitzeko, aste santu inguruan irikitzeko prest gauden, hori herriko produktuak saldu eta herrian pixka bat, herriko produktuak ezagutarazi eta mugimendu hori emateko. Eta nekazariei eta laguntzeko. Gaur hemen azokara etorri geha, pixka bat gure informazioa izan dezan herritarrak eta ezagutarazteko ere, eta era berean bazkideak egin nahi dutenak, bazkidea egin, aukera izan dezaten bazkidetan egiteko eta parte hartzeko gure proiektuan. Auzozaintza es un proyecto piloto del Ayuntamiento de Hernani que está dirigido a personas mayores de 65 años para que están en situación de soledad no deseada, para que se puedan volver a conectar con la comunidad. Estamos creando una red público-comunitaria que es para volverlo a conectar con su comunidad. Se está creando una figura que se llama Auzozain, que sería el tendero, que sería el vecino, que serían las personas que están cerca de él, para crear esa red de cuidados. Y para eso también se ha creado la figura del Bidelagun, que seríamos nosotras, que somos las personas que vamos a ayudar en ese acompañamiento. Además vamos a capacitar a los Auzozains para que puedan saber sus funciones y a dónde pueden mandar esa información tan necesaria para que las personas que están en soledad no deseada no sigan manteniendo ese deterioro cognitivo y no avance en ellos. Ekilur proiektua da ordainketa sare propio bat sortzeko proiektu bat. Guk eratu dugu kooperatiba bat, herritar kooperatiba bat irabazi asmorik gabekoa, eta daukagu Espainiako bankuko lizentzi bat dirua manejatzeko. Orduan sortu dugu ordainketa sistema propio bat, biza, txartelak eta holakoa dauzkaten sistemaren berdina, baina sarea eratuko dugu bakarrikan Hego Euskal Herri mailan, eta bakarrikan gure ideia da izatea bertako dendarientzako sare propio bat. Gure helburua da saretze prozesu hau hasi hemen Hernanin, proiektu pilotu batekin Hernani burujabe proiektuaren barruan, eta gero Hego Euskal Herri guztira zabaltzen jotea pixkanaka. Helburu hau izanik, zertarako nahi dugu ordainketa sistema sare propio bat? Gehien bat bertako ekonomia eta bertako dendariak babesteko. Hainbat herritar hurbildu dira azokara proiektu horiek ezagutzera eta horiei buruzko informazioa jasotzera. Giro ederra sortu da denak helburu berarekin, herri burujabeago baterako bidean. Gaiaz aldatuta, memoria historikoari dagokionez, frankistek eraildako eta jasarritako Arabako Errioxako bizilagunak gogoratzeko eta omentzeko asmoz memoriaren parkea inauguratu dute Samanigon. Estilana lankideak xetasunak eskaini dizkigu gaurkoan. Samanigoko udalak memoriaren parkea inauguratu du erakustiera barrutian. Ekitaldi horretan plaka bat jartzeaz gain, Arabako Errioxako
errepresaliatu guztiei omenaldia egintzaile, Kilore ekimenak antolatutako ekitaldiaren ondoren hau da Arabako Errioxako frankismoaren biktimei antolatutako lehen ekitaldi instituzionala. Udal gobernuko kideek adierazi dutenez, gaur egun oraindik zaila da jakitea zer nolako ondorioak izan ziren errepresioan eskualde honetan. Izan ere, gerra fronterik izan ezarren, bertako herritarrek errepresioa jasan zuten modu ezberdinetan, izan ala nola, fusilatzeak, epaiketak, kartzela edo lan bataioiak. Eta kulturari dagokionez, Euskal Zinemaren astearen 38. edizioa Gasteizera bueltatu da. Vital Fundazioaren zikloak pandemiaren aurreko formatua berreskuratu egin du eta otsailaren gaurtik 26 bitartean 2021 ekoitzitako film onenak proiektatuko ditu. Abian da Gasteizen Euskal Zinemaren astearen 38. edizioa, Vital Fundazioak antolatutako zikloan 2021an ekoiztutako film onenak eskainiko dituzte 6 egunetan. Pandemiaren aurreko formatua berreskuratuz. Goya sarietan hainbat izendapen jaso eta hainbat izendapen eta 3 sari jaso zituen Maixabel filmaz gain, tartean Nora, Ilargi guztiak, El radioaficionado eta Eras una vez en Euskadi filmak ikusgai izango dira, eta horiekin batera Euskal Herrian ekoitzitako Kinka azaletik azalera edo La Colcha y la Madre film laburrak proiektatuko dituzte besteak beste. Hay un sitio como este. Vallecas. Sí. ¿Como este? Sí. ¿Pero qué haces aquí? Es que yo también quiero hacer lo que tú haces. ¿Y qué hago yo, José? Tu hermano tiene más de 18 años. Ya lo pueden meter en la cárcel. Sí, hombre. Podría una manifestación. Kulturaren inguruan gehiago ezagutzeko, gurean izan dugu gaurkoan Irati Agirre Azkoenaga kulturraditua. Berak, kultur proposamenekin bete du agenda eta besteak beste, zinegoak, LGTBI zinema eta arte eszenikoen jaialdia hizpide izan du. Dagoeneko ostiral honetan hasiko dira lehenengo ekitaldi batzuk, naiz eta ofizialki jaialdia astelenean hasiko da, etsailaren 28an emango diote hasiera zinegoak Bilboko LGTBI gay zinema eta arte eszenikoen jaialdi honi, eta martxoaren 7 bitarte hainbat ekitaldi izango ditugu. Esan bezala astelenean emango diote hasiera, eta hasiera Bilboko Arriaga Antzokian egingo duten inaugurazio ekitaldiarekin emango diote. Inaugurazio ekitaldi horretan zinegoaken ohorezko saria emango dute, aurten ohorezko sari hori Albertina Carri zinemagile argentinarrari emango diote, jaialdiko zuzendari artistikoek nabarmendu dutenez, Albertina Carrik batez ere begirada hegemonikotik kanpo dauden gai guztia ikusgarritasuna emateko gaitasun horregaitik emango diote sari hau, eta horrez gain sexualitatea beste normatiboak ez diren patroi eta jarreretatik baita ere aztertzearren bere ikusentzunezko proposamenetan. Eta etzeko kontuekin, joan den asteko musika zuzenean saioak, Boot Strings talde esan zuen protagonista. Ikus ezagun saioaren laburpena, baina gogoratu programa guztia hamaika.eu atarian ikusgai duzuela. Gu Boot Strings taldea gara, Atxabaltatik, eta hemen daukagu Eñaut Zubizarreta, txeluan, Xavier Zugazabeitia, bajuan, Axel Errasti, baterixan, Oier Erregi, gitarretan, eta neu Pol Casal, abesten eta gitarran bebai. Eta 2016 urtean hasi ginen proiektu honekin, eta oin arte hori 3 diska argitaratu ditugu. Entzuten dugu musikiak eta punk rock aldera eramaten gaitxula, edo hori daukogu behintzat amankomunean. Eta nolabait hor oinarritzen da. Momentu batzutan punk rock edo Pol etorri laiken hardcore alde bortitz horretara jotzen dugu, beste batzutan adibidez neu etorri naiken lasaitxu hauera. Egisa da dela punk rock bat lasaia, lasai entzutekoa. Guri be kosta bitxakako askotan deskribirutia, ez? Nik esango ez dugu gara definiruta, ez? Zede honetan igual topau dugu argizpitxoan undi fan laiken, baina goi ez definiruten gure abotza,
nik uste dut azkenean idazterako orduan, abestiak idazterako orduan, bebai, dauko eskue oso ondo hartuta bat abestiei, bebai, nik uste dut konposatzerako orduan. Azkenean egiten dugu eskatzen dagoen abestitxak. Ikusten dugu progresioa sobre la marcha. Pixkat, ez? Bazen hementxe, pixkat intensia ematia, hemen gutxia, bez? Eta botzak presentzia hori eukitzia azkenean garrantzitsua da, ez? Nik uste dut azkenean talde batek, azkenean da aktitud, eta gero, abotzak kalidadia hobia gutxia, baina, lehenengo aktitud, eta gero azkenean abestiak eskatzen dagoena emun, ez? Besterik gabe onaino gaurko albistegia, hortxe duzue Ainhoa Egizabal, dantzariaren historia klik batean eta bueltan, elkarrizketa izango dugu gurean, orain arte. Kaixo, ni Ainhoa Egizabal naiz, 24 urte ditut, eta 4 urtekin hasi nintzen dantzan. Nire amak eraman zidan Lizarran dagoen dantza eskola batera, Andres Beraza du izena, eta 16 urte bete nituenean Gasteizera joan nintzen. Gasteizen badago kontserbatorio bat, eta hor 6 kurtso daude, orduan ni 4. mailan sartu nintzen, eta goizetan egiten nuen dantza goizeko 9:00-etatik arratsaldeko 3:30 arte, eta gero arratsaldez ikasi behar nuen lehenengo eta bigarren batxilergoa. Izan ziren urte gogorrak niretzako, ze egun osoa goizean dantzan eta arratsaldez ikasten, baina posik. Eta hor bukatu nuenean, joan nintzen Iruñara, Almudena Lobon dantza eskolara, eta hor egon nintzen beste 3 urtez. Dantza eskolan gaude. Hau ni bakarrik ez dut sortu ez, azkenean nire familiaren laguntzarekin aurrera eraman dut. Eta hori bat, ni txikitatik beti dantzatu izan nahi dut, eta niretzako dantza terapia bat da ez. Haserre zaudenean, dantzatzen duzu, pozik zaudenean, dantzatzen duzu, eta hori niretzako, ezin badakizu zeo zer esan, dantzatzen duzu eta jendeari esaten diozu mugimenduarekin zuk ezin duzuna esan, ez? Orduan, niretzako proiektu hau egitea amets bat bezala izan da. Bueno, hemen eskolan 5 irakasle gara, 4 irakasle eta ni. Orduan, lehenengo saioa Arizaleta nirekin ikasi zuen Gasteizen baita ere, eta hortaz aparte ikasten du magisteritza, eta da ballet eta kontemporaneoko irakaslea. Gero badago Ana Navarro, Iruñan ikasi zuela, gimnasia ritmika eta urban dance, olako dantza, hip hop eta olakoak, eta berak ematen ditu 13 eta 18 urteren artean hip hop edo dantza moderna, ez? Eta gero Olatz Larunbe, nire lehengusina da, Gasteizera joan zen ikastera, baina lesi bat izan zuen, eta gero azkenean beste alde batetik hartu zuen dantza, eta orain badago La Factorian, eta baita ere ematen ditu hemen dantza garaikideko klaseak. Eta ni, dantza moderna eta balete ematen dugu, eta badago beste neska bat, Esti Lastra, hemen Lizarran euskal dantza ematen duela, eta badator nirekin 3 eta 4 urteko ume txikiekin pixkat laguntzeko ez, ikasle asko dira eta laguntza hori oso ongi etortzen zaigu. Nire helburua da
ni beti disfrutatu dut pilo bat dantzan. Egia da, momentu txarrak izan dugula ez, danak gure lanetan edo gure gauzetan arazoak izan ditugu, baina beti esaten duzu benga, aurrera, ni hau nahi dut eta borrokatu behar dut, aurrera eramateko. Eta, nik nire ikasleak ikusten ditudanean sartzen direnen atetik, sartzen dira irribarre handi batekin, eta ematen dizkidaten besarkadak eta ateratzen dira super zoriontzu eta irakasleak esaten didate atera dira eta esan didate ikastolan egingo dutela, errepasatuko dutela, jolastokian, lagunekin, ez? Familia bat sortu nahi dut eta nik uste ongi goazela horrekin, bai. Found I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find one that wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Transexualitatearen lege integrala moldatzeko egitasmoa Eusko Legebiltzarrera eramango dute Eusko Alderdi Jeltzaleak, PSek eta Elkarrekin Podemos Izquierda Uniasek lehen biek, ohar bateratu baten bidez jakinarazi egin dute 2014-2012 legea reformatzeko testu bat erregistratu dutela 3 alderdiek. Transkomunitatearen eta hura ordezkatzen duten kolektiboen bultzadarekin eta lankidetzarekin iritzi da egitasmoa ganberara. Eta izan ere, horren inguruan aritzeko gurekin dugu gaurkoan Pantearen beste alboan Bea Seber naizen elkarteko bozeramailea. Gabon, Bea? Gabon, kaixo. Esan bezala, orain espero dute Legebiltzarrak berrestea gizarte zibilarekin lortutako akordio hori eta legearen erreforma alderdi guztien laguntzarekin edo aurrera ateratzea. Zer espero dezakegu? Alde batetik, gu pozik gaude gure eskaeretan oinarritutako modifikazioa edo moldaketa dalako, beste alde batetik alderdien artean ere adostasun bat lortu dalako, EH Bildurekin ere hitz egin dago, eta zenbait moldaketa proposatuko dituzte, baina printzipioz ados daude, eta beste alde batetik lortu dugulako osasun arloko langileak ere ados egotea borrador edo zirriborro honekin, ez? Orduan, pentsatzen dugu adostasun batera iritsita onurak ekarriko dizkiola honek kolektibo honi. Bai, eta hezkuntza sisteman ere proposatu dituzte aldaketak. Zeintzuk dira arlo horretan zure ustez aldatu beharrekoak? Begira, 2012ko legea bere garaian aitzindaria izan zen, eta justo horrezegatik oso sarkituta zegoen. Lortu genuen 2019an 3. artikulua moldatzea, hori zen guretzako zailtasun gehien ekartzen zuena, horra adierazten zena da, txosten psikiatriko bat behar zela legean agertzen ziren eskubideak izan alizateko, ez? Orduan, hori egokitu zenean edo moldatu genuenean 2019an autodeterminazio eskubidea onartu zen eta guretzako oso garrantzitsua izan zen
une hori. Hortik aurrera geratzen zen sakontzea, une horretan ezin izan zen, baina 3. artikuluaren moldaketarekin, behintzat aurrera pauso handia izan zenez, denbora gehiagorekin adostu zen egokitzapen gehiago egitea. Eta hor, batez ere ikusten genuen urtetan zehar, 2012tik egin izan diren moldaketak egin direla dekretu bidez, bestelako protokolo eta gida integrala eta horrelako partxeo bat bezala, eta hori guztia agertu behar zela legean bertan. Legean bildu behar zirela alderdi guztiak. Orduan, alde batetik, hezkuntza protokoloa legearen barnean agertuko da, ez da izango gaur egun bezala, hor dagoen gida bat, edo beste alde batetik osasun arloan ere aurrera pausu garrantzitsuak emotea espero dugu, hori da garrantzitsuena despatologizazioarantz joan nahi badugu. Eta beste alde batetik, bai dokumentazio aldaketa eta gure hezkuntzen artean dagoen guztia, horre legean bilduko da eta ez dekretu bidez ez dakize. Horren epatu duzu nola esan duzu barkatu? Despatologizazioa. Zeintzuk dira zuentzat translegearen erreformari dagokionez, etorriko diren aldaketarik nagusi edo importanteenak prozesu edo bide horretan? Batez ere osasun arlokoa, ze begira. Elkartean beti egiten dugu lan, nolabait begiradak aldatzeko, gure mezua beti da, ez da nire gorputza zure begirada da, beti gorputz okerrak ez direla existitzen, baina errealitatean ikusten duguna da, gizarte honek oraindik daukan paradigma eta daukan begirada dela eta gure aurre eta gaztek zailtasun handiak dituztela. Eta hori dela eta askotan tratamendu endokrinologikoak nahi izaten dituztela. Tratamendu hauek ez daude eurentzat bereziki sortuak, beste kolektibo batzuek ere hartzen dituzte, ez? Beste gizarte talde batzuek ere hartzen dituzte, baina gure gazte eta aurren edo neraben kasuan, psikiatriatik pasa behar dira, tratamendu horiek berdinak hartzeko, ez? Orduan, gure helburua beti izan da, beste begirada batetik laguntzea eta hartatzea osasun arloan, ez? Despatologizazio hori. Horretarako hemen planteatzen dena da, orain dagoen eredua baztertzea, hau da, ez egotea Gurutzetako ospitalean, Euskal Erkidego Autonomorako zentralizatuta baitago hor arreta, ez egotea hartatze sistema bat zeinen psikiatra bat dagoen epaitzen nolabait eta fiskalizatzen prozesua eta erabakitzen ea merezi duten endokrinologara pasatzea ala ez, eta arreta transpositiboago bat eukitea, ez bide lagunak eukitea eta ez epaileak. Horretarako, eskatu genuen lehendabizi gerturatzea ere geografikoki arreta hori eta 3 herrialdetan eukitea lehendabiziko arreta edo hartatze hori eta ez izatea psikiatra bat. Claro, Osakidetzan izan da, jarri ziguten baldintza izan zen, psikologoak izan behar zirela, ez? Bestelako profesionalak Osakidetzan. Eta orduan, baina pertsona horiek izan behar dute begirada aldaketa bat. Hau da, bide lagunak izan, entzun pertsona bakoitzaren beharrak zeintzuk diren, eta hortik aurrera bere bidean lagundu, ez? Beti, hori geografikoki hurbil eta pertsonalki ere arreta hurbila eta transpositiboa izatea. Guretzako hori da lege honek ekarriko duen alderdirik garrantzitsuena edo aldaketarik handiena. Hori bai, gauza bat da legean idatzita egotea, gero beste gauza bat da, eta hor ere borrokatu beharko dugu, legeek behar dutela garapen bat. Gero lege horiek praktikan jarri behar dira, eta paperean dena geratzen da oso polita, baina gero ikusi nahi dugu hori egitan gauzatzen dela. Horren, hori aipatu egin duzula, gero praktikara eraman behar dela, akordio politikoak edo direla eta gauzak aldatzeko benetako interesa ikusten duzu edo politika egiten ari dira? Begira, kasu honetan guk ikusi dugu eta ez da gezurra, benetan, holan ikusi dugu oso gertukoak izan direla beti alderdi guzti hauek, laguntzeko prest egon direla, eta zentzu horretan, estatuan ez bezala hemen
ez dugu arazorik izan. Estatuan bestelako arazoak egon izan dira transexualitate legearekin, eta hemen jarrera guztiz ezberdina ikusi dugu. Ez dakit, izango da, askotan holan da, maila pertsonalean gertutik ezagutzen dutelako askok errealitate hau, eta horrek begirada aldaketa bat ekartzen dizuela, baina benetan uste dugu borondatea egiazkoa dela, ez? Eta kriston aldea ikusten dugu hemen eta estatuaren artean. Zuen elkartearen hildotik, naizen elkartearen hildotik, umeen kasuan zeintzuk dira erronkan nagusienak gaur egun? Begira, badakizu zer gertatzen den, guri gertatzen zaigun gauza bat da, txikitatik transito egiten dutenean eta txikitatik bizi direnean benetan onartuak eta diren bezala, ez? Oso ondo hasten direla, nahiko aurrera pauso handiak eman direla hezkuntza esparruan ere, protokoloak daude, hau eta bestea, baina iristen dira puntu batera pubertarearen inguruan eta zeinetan gizarteak jartzen dien pisua edo nabaritzen dutela. Orduan, lehendabizi, behar duguna da, hezkuntza sisteman hau integratua egotea, bai profesionalek jakintza hori daukatelako, ezagutza hori daukatelako, ze gaur egun ez da ikasten karreretan, ez magisteritzan, ez psikologian, ez gizarte zerbitzuetako karreretan, ez medikuntzan. Orduan, profesional horiek hezkuntzan bereziki jakintza hori, ezagutza hori eukitea, beste alde batetik materialetan ere agertu beharko zen, ze kontutan izan gaur egun gezurrak esaten direla eskolan, esaten dira gizonak olakoak dira, edo umeak onelakoak dira mutikoak eta onelakoak neskatuak, eta hori gezurra da. Orduan, hortik hasita, ez, guretzako legeak bermatu behar du iristen aur hauei txikitatik, iristen zaien mezua ez dela zuzarena ez da existitzen edo zuzarena gaizki dago. Eta gaur egun leku guztietatik hori iristen zaie. Hezkuntza sistematik hasita eta egunerokoan alde guztietan, ez? Orduan, bai, behar dugu legeak bermatzea, ez direla horrelako gauza gertatzen, ez da jazarpena, ez dakit osasun zentro batera joatea orkatia bihurtu duzulako eta femeninoa edo maskulinoan estratatzea, zuk ala eskatu, naiz eta zuk ala eskatu, horrelako gauzak ez gertatzea, bestela guk ikusten duguna da, babestuta daudela aurra hauek euren inguruak babesten duenean, babestuta daudela, baina pedagogia egin behar dela, lege horren pedagogia egin beharko dela bai. Hau da, legea behar dugu, marko hori behar dugulako eta eskubideak bermatu behar zaizkielako, beste alde batetik legea implementatzea, hori egitan ikustea, protokolak martxan jartzen direla, eskola guztiek dakitela protokolo hori existitzen dela, edukiak egokitu direla, eta azkenik, gizartean egitea lege horien pedagogia, hau da, gero gizartearen begirada aldatzea, ez? Aniztasun hau hor dagoela, beti egongo dela, eta naiz eta begiak estali hor egongo dela, orduan, nabaritzen dugu, kriston aldea ere, baditugu familiak Burgosen eta beste hainbat lekutan bizi izandakoak eta orain hemen daudenak, eta igertzen da, esaten du, hemen gizarte mailan ezberdintasun bat igertzen dela, eta alde horretatik oso harro eta pozik gaude, baina atzera pausuak ere sumatu izan dira. Nik uste dut zenbait sektoretatik hegalak eman dizkietela hor beti egon diren batzuei, eta, igertzen da atzera pausu bat, eta beldurgarriena da gazteen artean ere igerri direla horrelako atzera pausuak. Bea, PSOEk LGTBI eta trans eskubideen legen zirriborroak bateratu nahi ditu, baina berdintasun ministerioa horren aurka agertu eginda. Zein da zuen iritzia baterasun horri buruz? Estatu mailan diozu, ez? Ni egon nintzen naizenen ordezkari gisa, hainbat hilabetez, estatuko legean, zirriborroa aurkezteko lan maila horretan, eta, nik ez nuen ikusten ministerioetik ere gogo handirik edo indar handirik, eta azkenean ala atera zen. Guk egin genituen 53 orriko zirriborro bat sortu genuen, hortik
3 horri sartu dira LGTB legean. Lege hori aurkeztuta dago hor, baina ez da hasi bere ibilbidea, hau da, ez dut uste legegintzaldi honetan ja onartuko denik. Hor bai ikusi genuela dana zela argazki ateratzeko. Zu galdetzen baldin baduzu kaletik, jendeak pentsatzen du estatu mailan translege bat onartu dela. Eta lehenengo ez da translegea, LGTB legea da, bakarrik sartu ziren transexualitatearen inguruan erregistroaren, hau da izena eta sexu aipamena aldatzeko kontu burokratikoak, eta gainera ez da onartu. Ez da hasi, ez da ibiltzen. Hau da, pentsa, orduan hor bai ikusi dugula alde guztietatik, eta nire ustez, eta hau da nire iritzi pertsonala ministerioetik ere oso gogo gutxi, eta, bueno, egia da, zailtasunak egon zirela PSOEen, pertsona konkretu batzuk omen zeudelako, baina nik uste dut zeo zer gehiago dagoela hor. Besterik gabe, Bea, mila esker gurekin gaur izateagatik tarte honetan. Bale, zuei ahotsen goteagaitik. Urrengo posoetara diegungo gara. Mila esker, Gabon. Gabon. Eta zuek ez mugitu, musikari irekiko diogu tartea eta bueltan solasaldia izango dugu gurean, orain arte. Semezte guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zen ezan, naizta ezenekien, guapa esaten, neska zinela argi, jakin zen ezaken. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak hala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira, hemen apoak apa biakatzen dira. Bihotsak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitidina ikusi eta mutila nintzera uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizuen neska naizela. Begirune onarpen eta maitasunez ikusten zaitugula, ikusten duzunez, zarenaren ispilu eder eta lirain, zorion txuloratzen ari zara orain. Bazen behin batean, da ala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan, naiz ipuñekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, naiz ipuñekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, ipuinik ez dago.
Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera Amaikari. Aukeran, Amaika. Gabon berriro, gaude gaurko solasaldian, gaur Eizarrekin, ondotorri, eta Carlosekin, ondotorri bebai, eta lehenengo gaia jorratuko dugu, izan ere, Euskal presoen Euskara ikasteko aukeren inguruan aritu behar dugu segidan, eta horretarako gurekin dugu Pantearen beste alboan Arkaitz Sarraga, Euskara irakaslea eta presoen Euskara irakasle taldekoa. Gabon, Arkaitz? Gabon, gabon. Azteko, konta eguzu bizkot denak kokatu eta olertzeko ere urte hauetan zuek, konta eguzu nor zareten, taldea zein da eta zertarako sortu zen? Bueno, talde hau orain dela 4 urte sortu zen, oraindik ega azterketa zegoela, eta hasi ginen 8 irakasle, 9 presorekin, lagunek eta pixka bat komentatuta, hauek asmoa zeukaten ega ateratzeko, eta apur bat gartzelatik ateratzeko momentuan, nolabait ere agiri hori izan, eta lanmundurako urratsa eman alde batetik, eta berzetik, gartzeletan hain urrun egoten den hizkuntza, geure hizkuntza ere, euren ganatzeko modu bat zelako, ezta. Orduan, horrela abiatu ginen, bagenekien zeintzuk ziren baldintzak, ez zegoen inolako ofizialtasunik, edo ez zen ikasketa arautu bat eurentzat, baina taldetxo hori hasi ginen, gutun bidez eta lanak bidaltzen, jasotzen, eurek egindakoa, idazlanak eta bar, eta ahal genuenean bisitetan eta pixka bat zenbait aholku eman eta zenbait irizpide elkarbanatu eta ega prestatzen, ezta. Emaitzak oso onak izan ziren, 9 gainditu zuten ega, eta orduan erabakia izan zen deialdia pixka bat zabaltzea, ez? Eurek ere adierazi ziguten barruko kide batzuek bazutela asmoa eta ahal izan ezkero ea posible zen egitasmo hori zabaltzea, eta guk deialdi bat egin genuen ere inguruko irakasleen artean, eta hori edatuz joan zen, eta gure harridurarako 42 okerraz banago, 42 presok eta beste horren beste irakaslek nolabaiteko herri mugimendutxu bat antolatu genuen, eta horrela ziginen, ez da. Orduan, ega desagertuta, abek hartu zuen bere gain egiaztatze prozesu osoa, eta gure eskaintza izan zen, B batetik zebirako mailetan lan egitea, ez da. Eta orduan horregatik, 42 ikasle aritu ziren, eta beste horren beste irakasle, eta une hartan hasi ginen aberekin eta Eusko Jaurlaritzarekin harremanetan, ikusten genuelako ikasketa hauek modu ofizialean egiteko eskubide osoa zutela ikasleek, eta guk ere baldintza egokiak behar genituela gure lan aurrera eramateko, ez da. Eta horrela hasi zen, eta ja 4. urtea dugu, hainbat ikasle pasatu dira, batzuk beko urratsetan hasi eta dagoeneko goikoetan daude, eta horrela izan da, egia esan modu naturalean sortu den mugimendua izan da. Urte luzez, zuk esan bezala arazo asko salatu dituzue afera honetan. Zein da egun aurkitzen dugun egoera? Egun daukagun egoera hasierako iaia berdina da, ez da? Guk ez gaituzte kontsideratzen irakasle ofizial, naiz eta guztiok garen abeko zerrendetan irakasle ofizial moduan agertzen garen irakasleak, guztiak ari gara euskaltegietan, eta beste ikasleekin modu ofizialean ikasleak kudeatzeko aukera daukagu, baina ikasle hauekin ez daukagu aukera hori, ez?
Eta orduan, gutun bidez, batzuetan korreo arrunta erabilita, edo beste batzuetan zenideak edo dauzkaten pakete horiek baliatuta, sartzen dizkiegu gure materialak eta azterketa ereduak, eta gero jasotzen ditugu horrek egindako lanak eta egindako idazlanak eta abarrak modu berean. Horrek suposatzen du, azkenean idazten dutenetik gu jasotzen dugunera eta zuzenketa jasotzen dutenera arte, batzuetan hilabetea ere izan daitekela, ez da. Orduan, zentzu horretan nahiko egoera latza da, ez. Eta gero, gainera hori idatzizkoa lantzeko baliagarri zaigu, baina gero ahozkoa lantzeko, kasu gutxitan telefono bidezko harremana izan daiteke, oso gutxitan, ze izan ere, gehienetan telefono deiak zenidei mugatuta daude, eta zenideak ez garen ez, ez dugu izaten horretarako aukerarik, eta batzuetan, gartzelara bertaratzeko aukera izaten dugu, baina horretarako beste irakasle bat usartzen direnez bezala gu sartu behar gara zenide edo lagun moduan, ez da? Askotan guk ez dugu presoa aurretik ezagutzen, da gehienon kasua, ez da? Eta okupatu behar dugu, badakizue presoek, batez ere, euskal preso politikoek daukaten egoera da, 10 lagunen zerrenda bat daukatela, eta guk kendu behar diogu lagun horietako bati lekua, intzutzen ere, ahozko eta idatzizko irizpideak zuzenean emateko, eta pixka bat, gure ikaslea ere ezagutzeko, eta irakasle harreman hori nolabait ere, ahalik eta naturalena izan dadin, ez da. Hori da egoera. Klaseak modu normalen emateko aukerarik ez daukagula oraindik ere, ez. 4 urte pasata oraindik ez daukagu aukerarik. Besterik gabe Arkaitz, mila esker gurekin tarte hau eskaintzagatik, eta zuen taldearen inguruan egoera edo azaltzeagatik. Oso ondo, mila esker zuei. Mila esker, Gabon. Bai. Ez dakite Izar Carlos, horren inguruan zeo zer komentago nahi duzuen? Urrengo gaia pasatu baino lehen? Ni banekien hori 10 zenide edo lagun jarri zenitula, baina zenolako egoera ematen dan, bati edo zeine esan, behitu, euskera maite doalako eta ikasi nahi doalako, pertsona horri eskatzea, behintzat 2 urte edo zure prozesua irauten dagoen denbora horretan esatea behitu behar dute pertsona hau zure ordez etortzea arrazoi honen gaitik, eta batez ere ez izatea irakasle ofizial moduan. Euskera, estatu mailan, ofiziala izan arren. Beste mendeku mota bat azken finean, gure presoentzako eta gure kulturarekiko. Nik iritzen zaite izugarriak imena, nik ezagutzen du zer den ikastea espetxe barruan arautua dagoen karrera bat, edo ikaisari batzuk, eta oso zaila da. Ja horre ritmoak gira oso motelak, ez daukazu eskubidirik eser izateko, materiala hartzen da oso berandu, eta orduan olako modu batean, herritarrak antolatzea, irakasteko hizkuntza bat ez dagoenean arautua, konpromiso bat hartzea, epeluzeko konpromiso bat, bidaiak egitea, irakasle formala izateko, eta sartzeko materiala hori poltsetan 15, eta horrela iruditzen zaite ekimen bat, bakarrik elkartasun handia dagoenean egin alden ekimen bat, eta eskertzeko ekimen bat. Oso ondo, horrengo gaia jorratuko dugu, izan ere, euskara edo bidetik izan da hezkuntzarekin hasiko gara. Hezkuntza itunerako lehen zirriborroa aurkeztuta, orain alegazioak egiteko garaia da, datorren ostiralera arte luzatu dute hori egiteko epea. Adostasun zabal baten bila, alderdien arteko desberdintasunak agerikoak dira, baita ere Jaurlaritza osatzen duten alderdien artean ere muinetako bat da euskara, edo murgiltze eredua. Gaurkoan, gurekin izan da eguerdian Eneko Andueza, PSeren idazkari nagusia, eta horrela mintzatu da. Funtsezkoa izan behar da,
bi bazkideen arteko itxuna, ez da, testu artikulatuan ere hori horrela izan behar da. Guk euskararen inguruan ez daukagu inungo arrazorik, ez da gutxiago ere. Eta hori ez da gakoa, guk beti esan dugu euskara, hor, alako pilar baten moduko izan behar da, baina ez da izan behar ardatz bakarra, baizik eta beste ardatz bat, ardatz desente daukagu, eta gai honen inguruan beti izan dugu adibidez, ardatz publikoa importantea dela. Batez be, guretako eskola publikoa oso garrantzitsua dalako eta hori lehentasunen behar jakolako. Euskara ardatz izatearekin ez dago ados PSE, askatasun linguistikoa urratzen duelakoan. Zein iritzi duzue horren inguruan? Bueno, bere hitzak hartzen, ez dutela inolako arazorik, baina ez dela izan behar ardatz nagusi bat. Bueno, behin eta berriro, erakusten dau bere postura euskarafobikoa dela. Hau ez dugu berria hartzen PSetik etorrita, badakigu zenolako postura daukien euskararekiko, ze beti egon dira azken finean, ez dute babestu dekoguna, hor ikusi izan bere momentua Patxi López lehendakaria izan zanean, ez dakizuen zenbat ordu ematen zituen, zenbat diru ematen zitzaion hartzeko euskara, ondino ez dakite ze bat atara daban. Niretzako euskara ezin da inoiz, inola ere negoziatzeko tresna bat izan, edo bata bestearekiko postura onartzeko edo postura esartzeko. Berak bebai bere hitzetan beste Davidetan botatako gauza bat oso deigarria egin zait esaten duelako, eskolak edo eskola publikoa maiten behar duela cierta autonomia, eta nik galdetzen dut zelan posible da cierta autonomia mantentzea adibidez hor baldin badago kontzertatua gure diruarekin ordainduta, baina gure edo bere kompetentzia ez dagoela publikoki edo publikotik kudeatuta. Eta gero, bebai esaten du hitz horietan, ser fuerte para conseguir igualdad, baina badakigu dela segregazio bultzatzen daban gobernu baten sozioak. Orduan, beti moduan, niretzako da inkoherentzia hutsa zelan burutzen dabien euren historiak, gero oso ondo dago ekartzea euskal medio batera euskaraz egiten duen pertsona bat, baina gero bere ideiekin bat ez datorrenean behintzat mai gainean jartzen danean, eta horren gainean hausnartu eta erabaki behar denean, como pieza de garbitzeko edo garbiketa egiteko. Nik ez dut oso ondo ulertzen, zergaitik euskara, nola izan daiteke kontrajarria bestelako ardatzekin. Hau da, ez dut, berak izan du, zutabe bat izan behar da euskara, nola ez? Baina, badaude beste ardatz batzuk, publikoa, eskola publikoa ezin da izan euskaraz, edo, adibidez, segregazioak diditzeko euskara ez da tresna egoki bat, inklusioa bultzatzeko. Nik uste dut, zabida hori egon barko zelaiak gaindituta. Euskara da, inklusiorako elementu nagusiena, da, hezkuntza egiteko, zutabe edo, egon barko zen, hori izan behar zen, bide naturala, eta gero horrekin eraiki bestelako, erantzun bestelako arazoei. Orduan ez dut oso ondo lertzen zabet, PSek jartzen du mai gainean, baina kontrajarria, ez dut oso ondo ulertzen. Nik zute ez da hori ja 2000 mende honetan egon beharko zen ja gaindituta. Euskara da gure zutabe nagusia eta horrekin lortu beharko genuke segregazioekin amaitzea, pertsonak modu inklusiboan hezitzea eta eskola izatea publikoa, duina eta kalitatezkoa. Baina ez dute modu kontrajarrian ulertzen postura horiek. Gainera badirudi dauela alde ez dela bateragarria euskalduntzea zuk esan duzun bezala eta inklusioa. Askotan entzun dugu adibidez hori ikasle atzerritarrek edo etxetik erdara dakartenek euskaraz ikastearekin edo nota txarrak lortzen dituztela euskara maila zaila delako edo euskara ikasi behar izateagatik. Horiek badira pisuzko argudioak? Niretzako ez dira pisuzko argudioak, baizik eta aitzakiak. Horrekin saiatzen gara edo ikusten dugu
zelan bultzatu segregazio hori eta bueno, eske behitu, no? Gero hor beste hainbat zera metatzen diren hainbat diskriminazio daude, azken finean da herritarrei barkatu etorkinea eskotan esaten jakiena, esateko behitu eskei behar bada, ezin izango dozu ehundu lertu, zure umetxoak izango ditu pilo bat arazo bertan zera parte hartzeko, eta da guztiz kontrakoa. Carlosek esaten dagoen moduan. Azken finean, zuk sustatu egiten badozu Euskal Eskola, euskera ardatza izan da, eta gero hainbat elementu, inguruan dauzela, feminismoa, koedukazioa azken finean, baina bai, gure hizkuntza euskera izan da, zuk parte, usten ari dotze, herritar berri hori, izaten bai gure euskalduntasunaren parte. Orduan, nik ez dut ikusten, nik uste dut aitzakiak direla. Gero eta ulertzeari edo asaltzeari, gu Espainian gauzela, eta behitu hau da gure, ez gaude. Eta orduan horrekin, nik uste dut bultzatzen dutela, karo, zu ama moduan edo aita moduan nahi dozuna da, alik eta oberen, hezkuntza oberen izatea zure umentzako. Zuria itxelesko arazoa jartzen badotzu ez, iraganari begira esanez, behitu behar bada, ez da integratuko, porque ya lo de integratu, es que ya beste gauza bat da, ez dala integratuko, claro, zu pentsatuko dozuna, claro, ni berrianaz, orduan erderara. Eta hauek lortzen ari dute objektibo horrekin aitzaki bitartez, baina ez, inolako pisuzko ulertagarria den zeo zer mai gainean jartzen. Nik uste, aitortu behar dugu gaur egun, hezkuntzan badago lotura bat, zuzena, gaitasun ekonomiko eta hezkuntzaren artean. Hau da, Bilbon, eskola publiko bakarrak A ereduarekin edo erderaz mugitzen diren daude auzo pobreetan, Txarkoan eta Peñaskalen. Badago lotura bat de facto. Kontuan nik ustotoratzean dagoela irakurketa gaizto bat hau da. Pobrea zarenez, arazoak ditugunez eta horrela jarriko dugu hezkuntza erdera utzean. Eta nik uste izan barko zen, nola da posible ume batzuei aukera bat ja erabat kentzea, lapurtzea. Zu pobrea zarenez, erderaz kasiko duzu zergaitik, eskola publikoak ez ditulako bitartekoak kalitatezko hezkuntza bat eskintzeko. Eta, nola hemen metatzen dira, pobre guztiak, ingo dugu kudaketa aldugun inean. Ostia, nik uste irakurta izan marko zen, goaz bitartekoak jartzea, goaz aukera guztiak eskintzera ume guztiei, eta nola ez, auzo pobre horietan, kalitatezko hezkuntza bat, zenditzako hezkuntza da, komunitatea ezitzeko tresna potentena daukaguna. Ez badugu egiten euskeraz, zer ari gara sortzen. Niretzako, gaude bultzatzen eskola publikoetan, pobrezia metatzea, ume migranteak edo ere metatzea hor, eta hori izatea dugu diskurtza da, zuek gazteleraz. Beste guztiak, euskeraz, baina zuek gazteleraz. Eta hori nire ezina dela. Onartezina eta arriskutsua, ze jarraitzen duzu esken finean, gizarteak klaseetan banatzen eta bakarrik dirua daukatenak, ez dugu bakarrik esaten euskeraz ez dutela ikasten, baizik eta sortu aldirezan beharrak ez dira asetzen. Orduan, gero, ni zelan sentituko naz leku batekoa bere hizkuntza, bere kultura ez badot sentitzen, ez badot mintzatzen eta ez badosti emoten aurkera bertakoa sentitzearen. Eta ja ala ere, eta hau badakigu adibidez, ume baltzak ditugunok, dakogula arazo hori. Eta jarraitzen dutela, pentsatzen, eske euskaldunek gaur egun ezin dira baltzak izan, edo ezin direla mestizoak, edo txinatarrak, behintzat jatorriz. Baina orduan da, aldaketa estruktural bat ez bakarrik esatea, eman behar dotzegu aukera guztioi baizik eta gero sartuko ginateke bai privatizazioaren kontuan. Zer nahi dute, hezkuntza ordain dezan dirua dekonak eta elitismoa jarraitzea. Orduan, beharrezkoa da borrakatzea eta beharrezkoa da jarraitzea esaten euskal hezkuntza publiko izan behar dela, doakoa, euskeratik, feminismotik eta eskidetzatik. Guztiok, ume guztiak izateko behintzat
ez bakarrik eskubideak paperan idazten direnak, baizik eta hauek aurrera eroatea eta benetan esartzea. Baina zuek komendatu dituzuen puntu edo hildo guzti horien arira, esan genezake eskuineko diskurtzoak kontrolatzen duela, bebai euskararen edo hezkuntzaren hildo hau. Nola kontrolatu? Hau da, eskuineko diskurtzoak zuk esan duzu, honekin zer lortzen dute? Lortzen dute, hori, ume beltzak aparte ustea, euskararen inguruen euskara alde batera ustea, feminismoa ezakitzer, orduan, eskuineko diskurtzoak kontrolatzen dago hori, bai? Nire ustez eskuma, hau da, oinarrizko zerbitzuekin, publikoak direnekin, aspaldi dago eraso bat egiten. Bai ikusten dugu hezkuntzan, ikusten dugu osasungintzan, nola ari dira elikatzen, privatizazioa edo zuzenean dirua emoten, edo gure sistema publikoa desuestatzen edo inbertsio falten gatik, por acción o por omisión, baina hori da daukaguna mai gainean. Eta nik esango nuke, ja ikuspuntu, sartu harik ja identitatea, sentimendua, edo Euskal Herrian zaudelako, ikuspuntu praktiko batetik, hizkuntza bat ofiziala den heinean herri batean, hizkuntza bat beharrezkoa den heinean ere bai, hainbat lanpostuetan ibiltzeko, gerora irakasle izateko, administrazioan ibiltzeko, edozein zerbitzu eskaintzeko. Gaur egun, planteatzea ume bati aukera hori ez duela izango, nire ustez hori, bentsa sistema publikotik ezin da egin. Nahi bat, norbaitek edabe du modu pribatuan aukerari eskaini, nik kolokan jarriko nuke hori ea hezkuntza reglatua den. Baina sistema publikoak ukatzea ikasgai oinarrizko hori da, pentsatzen badu adibidez, kenduko dugula zientzia hezkuntzatik. Zu pobrea zarenez, matematika oso komplikatua da. Ez da normala. Bai, ados eta zuk bede esandakoarekin bat, beldurgarria da gainera, ezkerreko partidoak hartzea eskumako ideologia neoliberala. Azken fina da, dirua badekozu, posible dekozu hainbat gauza egitea, eta ez badekozu, hor jarraituko zu, azken finean, zure gurasoak usten dotzuen pobrezia, zuk bebai zeure ganatzen. Orduan dau, hainbat faktore hor ikusten ditugula, non elitismoa da, baina zu dinozu, gero, eta ikusten dugu, gaur egun, 2022an, eta jarraitzen dugu ikusten, nola administrazio publiko badau piloa jende euskeraz ez dakiela. Bale, bere momentuan, garaian, tokapatu zirelako diktadurarekin, eta igual ez dakizer, baina eman dotzie aukera ikasteko, ez dakizer. Zuzoaz, eta nik zergaitik ikusi behar ditut ukatuta nire eskubideak adibidez iraganean, halako ume batek ezin duela ez, uko indotzielako, eta azken fenean da debeku bat, ez ustea euskaraz ikasten. Zergaitik, nik bebai eskubide batzuk ditu, eta eurak bebai, eta publikotik lapurtzen ari zaio, gobernutik lapurtzen ari zaio. Orduan, euskara, eta Carlos, ez da kontra ez dato zergaitik etorri behar kontra esarri baten beste hainbat, eta, Ez que batzutan gelditzen naz, porque ematen dotzat buelta asko eta gero zergaitik jendea boskatzen dotze. Ez que da egunero egiten dodan. Saiatzen naizen erreflexioa egiten, ez que ez dut ulertzen. Eta gero nahi badozu pasatuko dugu Pepe gora. 4 minutu geratzen dira eta ja jarratuko dugu, baina Espainiako politikan gertatzen ari dena. Jarraian, nola jarratzen ari zarete gertatzen ari dena, zuen ustez, zer dago gatazkaren muinean, hor, Peperen afera, gatazka. Eta hasiko naz. Púnica, Amnistía Fiscal, Bárcenas, Caballo de Troya, Camp, Carlos Fabra, Caso de las Ratas, no digo nada, Gürtel, Guateque, Master, Nos, Palma Arena, Pokémon, Rasputin, Rototom, ese de Rototom es, osea, 60 kasu baino gehiago, korrupzio beteta, eta nik esaten doana da, eta, ez dago bigarren, eta zer?
zer gertatzen da honekin? Ezer. Osea, jendeak hartzen ari dago Ayuso tontotzat, berdin da, osea, bera da estratega hutsa, eta jarraitzen du egiten bera gura dagoena, eta besteak, osea, beste nik ez, osea, naska galanta ematen doztu emakume honek, baina tipa da oso estrategikoa. Eta gertatzen dana da, osea, ematen dotziela matxirulu guztiei buelta. Osea, hasi zan, Twitter batekin, zelan zan, txakurraren, agirreren, amatxu agirreren, txakurraren Twitterra idazten. Beitu noraino heldu da. Osea, hau da, nire aurre ikusia izango da, urrengo peperen lehendakaria. Edo lehendakarine. Ayusen. No, hatera horretik, ezin do beragaz. Ikusten denean, gainera da zinikoa, osea, bere, nik asko fijetzen naz, eta ikasi noabanean hizkuntza ez berbala, osea, zelan mugitzen dagoen aurpegia, zen olako kontrolpean daukan bere mugimenduetan, da oso beldurgarria emakume hau, Zura postua zein da, izango da horrengo... Nik ez dakit, baina irutzen zaitene esan nahiko bitxia, nola eskuman ematen ari den, oza, gerra honena, nola lehenengo ez, Casadok egin zuen lehenengo erasoa, lehenengo kolpatzen duenak ez betira gazen du, baina efektu bumeran bat egon da, eta nire kezka da, zerrate, oza, Casado da eskuma liberala ohikoa horren arte ezagutu duguna, baina Ayusoren atzetik dago trumpismo bat, dago komunismo da askatasuna, dago beldurgarria da, askoz beldurgarria da, eta nik uste dut, oraindik gizon horiek sarrunoak utziko dietela pultsoa eskuma barruan oraindik, baina ikusiko dugu. Bueno, eta gainera ikusten ari da ere aldetik bebai oso mugimendu estrategikoa bonzeruntz. Bai. Osea, que bera da liberala, baina de las de hori, osea, de las pesos pesadas, bai, osea. Eskerrari eragingo dio, gertatzen ari den guzti hau? Noiz esiako. Egia da, nik uste ari direla ematen fenomeno batzuk eskuman, eta ez dakit nik eskerra dagoela ondo kokatuta fenomeno hori aurre egite. Hau da, esan duguna, eskuma da, baina gero eta eskumara doa agertzen da Vox, Pepetik ere agertzen da Ayuso dela oso doa oso eskolatuta, orduan eskerrak pentsatu beharko du nola berkokatu, nola planteatu asuntoa. Nik ez dut uste eskoratuta doiala, Bueno. Osea, tipak egiten ari dago, timoia oso ondo daroa, Pepekoa, nik uste dut, hor berton beldurra dotziela, inkluso horiek deitzen dotzi esanak los varones. Porque ikusten dute, que tipa da pieza estrategikoa. Bere historia ingurunean egon izan arren, kontu zubile honekin. Nik uste dut dela gainera da oso agresiva pasiva. Que dira las peores. Definizio horrekin geratzen gara, bale? Eskerrik asko, bai. Mi esker gurekin egoteagatik beste aste bat. Eta zuek gogoratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mi esker eta gabon. Egin dugu.